Arratsaldeon, Mikel. Kaixo, arratsaldeon. Eskerrik asko hemen bisitatxua geldialdi egiteagatik, ongi etorri. Ba, plazer bat, bezit zera. Bueno, trantzizio ekologikoa, hortxe jarriko dugu fokua, nola azalduko zenuke aurrean daukagun erronkaren tamaina? Tamaina sekulakoa ez da, trantzizio ekologikoa egin behar da, larrialdi klimatiko bat dagoelako eta orokorrean krisi ekologiko orokortu bat dagoelako eta datuak hor daude ez da, klimaren arloan, biodibertsitatearen arloan, sekulako erronka daukagu eta horri erantzuna eman behar diogu, kontutan hartuta gaur egungo energia sistemak, baliabide fosilak erretzen, isurien ehuneko 80 edera egiten duela, beraz, trantzizio energetikoa egin behar da, bai ala bai, larrialdi ekologikoari eta klimatikoari aurre egiteko. Oraintxe EH Bildutik aurkeztu duzue, ez da pixka trantzizio ekologiko edo energetiko horri aurre egiteko proposamen bat, eta pixka horre esaten duzue ere, ba munduan egoteko beste modu bat aldarrikatu edo beste modu bat egon beharko garela munduan, ez da? Zer esan gura du horrek? Bueno, esan nahi du, adierazle bakar batean, esango bagenu, gure bizimaila mantentzeko, zenbat baliabide energetiko eta material behar ditugun, hiru planeta beharko genituzke, Euskal Herritarron maila mantentzeko, ezta. Horrek esan nahi du, planetaren karga kapazitatearen barruan sartzeko, gure kontsumo energetiko eta baliabide materialak murriztu egin behar direla, asko gutxitu egin behar direla. Eta horrek esan nahi du, gure bizitzeko era ere asko aldatu behar dela. Nola baitere, bizitza bat geldoago, lasaiago, hainbeste mugitu gabe, beste isialdi bat, eraldaketa kultural bat behar da, aurrezpen energetikoa, gauza berrerabili, gauza askotan dago eskua sartzeko moduko materiala, ez da? Prest gaudela uste duzu? Aldaketa klimatikoaren inguruko enkestak eta egiten direnean, mundu guztiak esaten du, norbera, bere kabuz, sakrifizio batzuk edo esfortzu batzuk egiteko prest dagoela klimaren alde eta jasangarritasunaren alde. Gero gauza konkretuetara etortzen garenean, zenbat aldiz hartu dezakete abioi bat, edo kotxean noraino joan naiteke, edo nire aisialdian ondik norakoa da, hor, arazoak etortzen dira, ez da? Baina nik uste dut, jendearen kontzientzia igotzen ari dela, eta pixkanaka eraldaketa kulturala danon artean egin beharko dugula, ez? Ematen dugu askotan eraldaketa hori bai lotzen dugula, ez? Gure bizi kalitatea jaitsiko da, ez? Ezingo naiz hainbestetan oporotara joan, ero ezingo nahi duten bestetan kotxe hartu, edo eta igual beste alderdi batzuk ikusi behar dira hor, ez? Bai, egia da, askotan bizikalitatea, askotan energia kontsumo izugarriekin lotuta dagoela, derrotxearekin lotuta dagoela, nik uste dut hemen ere, eraldaketa kultural horretan, aldaketa batzuk behar ditugula baita ere, ez da? Zer da ondo bizitzea, zer da ongi izatea izatea, zer da denbora librea izatea, zer da lagunekin egotea, eta beste hainbat kontu, agian, baliabide energetiko eta material gutxi behar dituztenak, eta uste dugu gure satisfazioa, gure plazerra etorriko dela, abioi bat hartu, 10.000 kilometro egin, zoro moduan aste dut ibili eta etorrita, ezta? Eta agian, inguruko mendiak ez ditugu ezagutzen, ez? Zer nahi dut, baude gauza asko egiteko, bizikalitatea jetxi gabe, inkluso bizikalitatea beste parametro batzuetan neurtzen badugu, igotzeko inkluso, ezta? Mikel, energia berriztagarrietara egin beharreko trantzizio hori, eta bizkate, eta horrekin lotuta, energia subiranotasun hori da erronka potoloenetako bat, zein da Euskal Herriko egoera aspektu horretan? Egoera energetiko oso komplikatu batean gaude, ez? Alde batetik, kontsumo oso altuak ditugu, munduan bataz beste kontsumitzen den energiatik doblea kontsumitzen dugu, beste alde batetik kanpo energiaren menpekotasun sekulakoa daukagu, 186 kanpotik dator, Euskal Herrira, baliabide fosilien menpekotasuna 180 da, eta gure energia berriztagarrien edapena da 14%. Datu horiek esaten digute gure egoera oso kaskarra dela, oso zaurgarria garela, mundu mailako hornidura energetikoetan arazoak egoten baldin badira, egoten ari diren moduan azkeneko hilabetetan, ezta. Beraz, aldaketa handi bat egin behar da, menpekotasun hori jetxi, baliabide fosilekiko menpekotasuna jetxi, eta berriztagarriak Euskal Herrian edatu ere autoaskidura eta autosuficientzia garatzeko. Sorkuntza berriztagarrien eredu eta nahi zuzen bada guen ez da bai da, men besteak beste, Statkraft enpresa norvegiarrak proposatu dau parke eoliko bat, Eskoriatza eta Aramaio artean, eta arrotu ditu hautsak proposamen horrek, ez? EH Bildutik proposamen berritzaile gisa definitu zenuten, zein balio ikusten diozue? Hemen kontua da, energia berriztagarriak edatzerako orduan, eskala eta teknologia desberdinak beharko ditugula, ez da? Fotovoltaikoa, beharko dugu biomasa, beharko dugu geotermia, beharko dugu eolikoa baitare, eta
hidraulikoa bertsio desberdinetan, ez da, eolika txikia eta baita ere eolika handiagoa. Orduan, orain arte gertatu dena da, ba, nolabait ere energiaren demokratizazioa hitz egiten ari garenean, hitz egiten ari gara eskala eta sorkuntza txikiaz, autokontsumoak, autokontsumo konpartitua, komunitate energetiko lokalak eta bar. Eta hor nolabait ere orain arte errazagoa izan da, ba, energia herritarren parte hartzea eta jabegoa izaten eta bar, ezta. Baina eskala handiko proiektuetan orain arte ez da egon horrelako eredu mixtorik, ezta. Jabetza normalean izan da instituzio handiena edo enpresa oligopolistikoarena edo enpresa erraldoi gutxi batzuen kotoa izan da nolabait ere, ezta. Eta estakratek ba orain arte nobedade bat sartu du, ezta. Eta berak bueno, gardentasunaz aparte, herrietara joan eta proiektuak azaldu hori egiteaz aparte, esan duena da, eta orain arte hori daukagu bakarrik, da beraik irekiak daudela, nolabait ere, ba, zentral eoliko horien jabegoan, ba, pres daudela, nolabait ere, parte hartze publiko, instituzional, komunitario bat, eta baita enpresena sartzeko eta nolabait ere, guztien artean, nolabait ere, talde kooperatibo bat egitea, ba, instalazio berriztagarri handi hauek kudeatzeko, eta horrek ekarri ditzaken onurak nolabait ere partekatzeko, ezta? Besteak beste, ba, energia presio merkean izatea, eta bar, bertako beharrei atenditzea, eta bar. Esan duguna da, bueno, horrek izaera juridikoa propos bat izan badezake, ba, interesgarria izan daitekela aukera hori esploratzea. Momentuz, horretan gaude, orain gauzatu, hori zentratu egin beharko litzateke, eta ikusi ea benetan gauzagarria den esaten, orain arte esan duten guztia, ezta. Denean, nolako azpiegitura handiak beharrezko izango dira pixka transizio hau egite norabidetzeko edo? Ba, nik uste dut zenbakiak oso garbia direla, ez da, gaur egun, 80 terabatio ordu kontsumitzen ditugu energian, hori barbaridade bat da, eta egia da, sorkuntza txikian, bananduan, estalkietan, espazio degradatuetan, eta bar, aukera batzuk baditugula, aukera handiak ditugula esango nuke, baino, gaur egun kontsumitzen dugunaren, energiaren 10-15 edo lortu daiteke, ez da. Noski, helburu litzateke izango, gaur egun kontsumitzen den guztia kontsumitzea etorkizunea, gutxiago kontsumitzea, nahiz eta gure kontsumoak asko murriztu ere, energia berriztagarri txikien ereduarekin edo eskala horrekin, ez gera iristen, beraz, beste tamaina bateko sorkuntza zentralak ere beharko ditugu teknologia desberdinekin. Murrizketa, ez taipatu duzu, eta hor ere jarri behar da fokua, ez bakarrik sorkuntzan berriztagarri tamaizik, eta hor murrizketan ere egin beharko dugu, ba, alegin handi bat. Bai, sekulakoa, eta honek uste dut eramaten gaituela gauza asko aldatzera eta eraldatzera, ezta? Bai, etxebizitzaren esparruan, kontsumoak elektrifikatu, energia aurreztu isolamentuaren bidez, bai, industriagunetan, beroa aprobetxatuz, autohornidura, elektrifikazioa, eta garraioan, ezta? Gure arazorik nagusienetakoa garraioa da, gure kontsumo energetikoa 142 garraioak eramaten du, gehiegi mugitzen gara autopartikularretan, hori mugitu behar, hori horrekin amaitu behar da, edo buelta bat eman behar zaila, eta garraio publiko, zera, elektrifikatu kolektibo baten aldea apustu egin, eta gero garraioaren, osea, salgaien garraioarekin, eta bar, hau da, ba, merkantziak eta garraiatzerako orduan ere, ba, aurrezpen bat egin behar dugu sekulakoa, ze askotan ez gara konturatzen, baina gure etxeetara, gure fabriketara, gure ingurura iritzen diren materialak, etortzen diren ordurako dagoeneko energia pila bat kontsumitu dute munduan zehar bueltaka gabiltzatelako, ez da, eta gaur ere esku sartzea handi bat egin behar dugu. Eta norbere esku dago gainera, ez? Hautaketa hori egitearena. Bai, garraioan. Bai, parte batzuk bai, norbere autua izan daiteke, esan nahi dut, ba, mugitu zintezke kotxe, zede erabaki dezakezu bizikletaz mugitzea, baina egia da baita ere, gero, zuk lurralde plan gintza bat, eta mugikortasun plan batzu behar dituzula, hori errazteko, ze kontua ez da bakarrik norberaren borondatea, ez da, azpiegiturak behar dira, eta, bueno, planifikazio bat behar da guzti hori gauzatzeko. Ez da, gita urten esaterako, bai egon da aldaketa bat horrez, berogailuak eta nola presioak, energiaren presioak igo dira, eta, ba, seguru asko hasi gara, etxean gutxiago jartzen, edo, ez, temperatura jeisten, eta, baina, ez dakitain bestetan kontzientzia batik, edo gehiago, ba, boltsikoan egiten digunean, ba, orduan hasten gara pixkat, ez da, gu ere aldaketak
Bai, pixka bat izango da plangintza, pixka bat izango da kontzientzia, eta beste pixka bat izango da prezioak, ezta? Eta nik uste etorri da bertsiorik okerren aurrezpenera joateko. Ze prezioaren bitartez egiten mali maduzu aurrezpena, horrek esan nahi du, ba, agian, eta hori gertatzen ari da gaur egun Euskal Herrian, ba, gutxieneko ongizate energetiko baterako sarbidea, dirua ez duen jendeak, ba, energia hori erabiltzeari uko egiten diola, eta hori ez da kontua ere. Uste dut, guztiok beharko genukela, gutxiengo energetiko bat bermatua izatea prezio arrazoizko batean, ba, gure bizitza duintasun batekin egiteko, ez da? Eta gero hortiko gorako kontsumoak, ba murriztu daitezken kontsumoak, hori horiek igual gehiago kargatu. Baina, bueno, asaia gaitezen, prezio bitartez etorri ordez aldaketak, antolakuntzaren bitartez etor daitezen, ez? De Bagoienean hasia gara, bueno, orokorrean ikuste dut, baina Bagoienean ere hasia gara, proiektu eta ezberdin, ekimen desberdinen ba, berri izaten, De Bagoiena goiago eta hamar ekimena esaterako, ba, garapen iraunkorrerako sarea, udalak ere ari dira aurrera pausoak ematen, industria bera ere bai, komunitate energetikoa sortzen ari dira, bueno, murrizketarekin lotutako beste hainbat proiektu ere bai, herri herritarrak, udalak, erakunde publikoa, pribatuak, elkarrekin bidea egiten. Ez da nola baloratzen dira holako ekimenak edo? Ba, ikaragarri ondo, eta uste dute De Bagoiena gainera baduela nolait ere eskualde kontzientzia bat, ez? Igual Euskal Herri osoan ez dagoena datua, eta nik uste dut interesgarria dela garatzea. Ze ikusten baldin baditugu gero azterketak egiterakoan, eta nik uste dut De Bagoiena 2030 ekimenetik ere hor azterketa batzuk egiten ari dena, teknalia eta bar, eta hor nolait ere gertutik gertura gure kontsumo altu ez jabetzeko ere asko balio dutela. De Bagoienaren kontsumoa, kontsumo energetikoak eta kontsumo elektrikoak oso altua dira, industria asko dago hemen, eta nolabait ere prozesu deliberatibo batzuk egiten baldin badira energia transizioaren inguruan, ba, nolabait ere kontziente izanik zenbaterainoko kontsumoak dauden, ez bakarrik gure etxeetan edo garraia, gure industriak zenbat kontsumitzen duen, gero soluzio bidea jartzerako orduan ere, ba, bueno, bain bat eztabaida arindu daitezke, ez da, bueno, errealitate baten analisiarekin egiten duzulako, beraz nik uste dut, eredugarria izan daitekela, De Bagoienaren iterari den prozesu hau, eta Euskal Herri osora zabaldu beharko genukela. Azkenengo galdera bat, Mikel, pixkate eraldeketan honetan guztian, trantsizio honetan guztian, zein paper izango dute erakunde publikoak? Erakunde publikoek uste dugu gaur egun dutena, baina asko zera handiagoa izan beharko dutela. Transizio energetikoan nahi zuzen ere, ba, oraintxe bertan egia da, ba, enpresa pribatu erraldoi gutxi batzuek pixu gehiagizkoa dutela, eta lobby eragina edo influentzia gehiegi dutela, inkluso legeak egiterako orduan eta bar, eta ikusten dugu sektore publiko bat, ba, gihar oso gutxirekin transizio hau egiteko, transizio egiteko herritarrekin batera, transizio egiteko energia demokratizatuz, eta transizioa egiteko benetan guztion intereserako izango diren parametroetan eta ez enpresa gutxi batzuen mozkine begirako trantsizio bat gaur egun ba, neurri batean gertatzen ari den bezala. Beraz, euki beharko luketena, baino asko zere gutxiago dute eta uste dugu bide horretan, ba bueno, nolabait ere, ba aliantza desberdinak egin beharko direla sektore pribatuarekin, sektore komunitarioarekin, hau da herritarrekin eta pixkana gero eta esku hartze gehiago izan energia arloan gihar nahikorik izan arte, nolabait ere sistema energetiko osoa baldintzatu eta kontrolatu arte. Ia ba horrela den. Eskerrik asko, Mikel. Vale, zuei.